Tolosarrontzako eta nik uste eskualde guztientzako de baita, azken finean hemen egin gaude, baina Tolosaldean gaude, eta Tolosarrontzako importantea, Tolosa betetzen delako nik uste hemen gaude guztientzako plaza polit bat, frontoi goxo batekin, eta afizio politia dago, ez? Ikusi besteik ez dago ze pelota eskola de baita dago, da zenbat mitxo dabiltzen da zenbat gaztea duden, eta orduan interesgarria, kirolezerako pertsona bati guztiako giziten dula behataz, behar zaion omenalditxo hau egitea, festival guztionekin, ez da? Behaz polite eta gertukoa, eta gero beste jende ikustea gertu, oso ondo, ez? Pozik. Baina kalendarioan holako topatuta eta holako ekitaldi polit bat izan da, nola zen egitaragoan bertan, ez? Behaz, opa gauza politi izatea, partido politiak egotea, jendea gertu datzea partido ikusten eta gaztiak baita beren artean jokatzea, ondo pasatzea, ikastea, eta honen bidez baita jokatzen esperientzia hartzen urrengo plaza batzuk eta urrengo futbol batzuta joan daitezen, ezta? Behaz, dutzako eharki eta lehenengoan bezala, bigarrekoak eta hirugarrenak ez horre izan bertatzen dira. Batez ere, Javier, egia esan federazio ikeragarri laguntzen nahi zaiolako, pentsanera geri da herri arteko txapelketarako ere artisto laguntza ematen nahi da. Eta, hemen ere ikusten da ze zabaltasun da, ze eskuzabaltasuna duen. Eta, maila honeko txapelketa bat, Gipuzkoan bertan, eta berdenak ondo pasatzen da. Lanean txaldi larreak, ibarra zerbait egun pixkia, osatuta gara. Netzako. Bueno, Iñaki Lizasok esan du eskertzeko dela, gaur egun pelota dagoen bezala eta bat ezira pizimento mailako zuek eman duzuen laguntza eskertzeko da, Javier. Natuz urtean egin izate da. Segur izaten da, hor jartzen diotenean Miguel Soloaren lehenik oroimenezkoa, gero horrek esan du, bigarrena eta hirugarrena egin behar da. Horrek segimentu behar du. Ikusten nuen, olako zulo bat zuela Tolosa den, Euskal Herri mailan dagoen pelota eskola onena egon da, gu ezken deukala Tolosan, olako txapelketa bat, bazen bat Zumarran jokatzen da, Bergaran jokatzen da, Elgeta jolasten da, Mailagia, leku askotan, eta Tolosak utzunu ikusten dutanik, pentsatu nuen hemen, Miguel Soloren oroimenez jarri honekin eta hola pixkat hazin itxen pixkat inguru horretan ertzatzen, eta zen da udaletxen itzein da oso gustura, gero, lehenengo behartzan, pausoa horrek kosto handia dauka. Eta orduan, nik amistadea naukan honekin Javier Altunakin, badakite pelota maila ze ematen nahi dan afizionatu mailan, eta orduan bera egin zein. Ina izan den pixkat diferente, zaten hemen badado antiguo besta zan jendeak apuntatu eta gero beraiek klub bakoitzetik bere pareja bialduta. Nik ez, ekarri izenak nik ingoiat kalendarioa eta nik inditu. Dena kontra, klub bateko besteen kontra, ona, pixka txarxoekin, besteak, inditik orekatu, dena parekatu, aldan pelea gehiena egon dezan jendena engan. Ez, beti alkarrekin jokatzen duenak, bestela bakiu, zene jokatu dituzten semifinalak eta finalak, ja. Eta hori ez nuen nahi, pixka junde, dena nahaztu, pareja guzti puskatu, eta hori ona, pixkat txatxoekin, pixkat gutxixo jokatzen duen egin, pixkat horrekatu ditut. Eta hori askontzago izan da hori nahiko iruditu zaie, gauza raroa bezala, baina honetzago egokina da. Ez da joan behar irabaztea pareja bat, nire pelota jolaztea ikustea eta jendea dijoana disfrutatu eta aldan partidu peleatunak egitea.